estutasun froga eta osgarri iesa bilatzeko metodoa. Lehenik eta behin ingurunea baliza hauekin seinalatuta izango dugu. Aldi bateko sukoi ingurunea izan daitekeelako. Ingurunea egokia aireztatuta egon behar da. Horretarako, ez dago aireztatuta, ATEX ventiladore bat, 5 metroko kable minimoarekin martxan jarriko dugu. Denbora oro, detektagailu elektronikoa martxan izango dugu. Bere seinale akustikoak alerta emango digu. Prozedimentu honen aurretik, osgarri guztia atera dugu, edo berreskuratu dugu. Eta orain, egin behar dena, nitrogeno zikua erabili behar da. Horrelako botila bat beharko dugu, eta manorredutore bat. Manorredutore honekin, presio froga arte, nitrogenoa manometroaren bitartez makinera sartuko dugu. Behin presioa sartuta dagoenean, manometroa martxan jarriko dugu eta denboran zehar presio hori jaisten joango da. Iesa dagoela adieraziz. Ondoren, xaboizko produktu bat erabiliko dugu iesa bilatzeko. Ponpak sortuko dira eta iesa hor dagoela adieraziko digu.